Erresuma Batuan duela 200 urte ingurutik egin ohi-den Cheese Rolling Race lasterketa ezaguna irabazi du Alice Eugest Donibane Loitzundarrak, bere balentria aipatzeko berarekin egongo gara gaurko saioan. Biriatuko ikastolak 10 urte bete ditu eta bertan ere egongo gara, ospakizun festan zein ikastolan bertan hamarkadonen bilana egin eta etorkizuneko erronkak aipatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, baina zoritxarrez beste behin indarkeria matxista protagonista dugu. 52 urteko gizonezko batek emakume bat bortxatu du Camp de Prat auzoan, Baionan, eta erasua salatzeko Itaiak elkarretaratzea egingo du arratsaldeko 7:00 hemen Azoka plazan. Baionan 36 urteko emakume batek bortxatua izan dela salatu du. Erasoa asteazkenean gertatu zen, Baionako Camp de Prat auzoan, emakumea taberna batean zegoen, 52 urteko gizonezkoa hurbildu zitzaionean eta zerbait hartzera gomitatu zuen. Etxera lagunduko ziola proposatu eta emakumezkoa haren autoan sartu zen, baina gizonezkoak bere etxera eraman eta bertan bortxatu zuela salatu du biktimak. Emakumeak salaketa jarri zuen egunean bertan eta ospitalean hartatu zuten. Itaia elkarteak elkarretaratzea deitu du gaur arratsaldeko 7:00 Baionako Azoka plazan. Azkurri bankuak ostiral eta larunbatean egin duen higiene eta bereziki hilekoaren prekaritatearen kontrako bilketaren balorazio biziki positiboa egin du. Ipar Euskal Herriko Azkurri bankuak 8 tona higiene produktu bildu ditu, iaz baino 125 gehiago, eta artikulu horiek guztiak beren 51 elkartekidekin banatuko dituzte. Erresuma Batuan duela 200 urte ingurutik egin ohi-den Cheese Rolling Race lasterketa aski ezaguna irabazi du aurten Alice Eugest Donibane Loitzundarrak. Aquí está mi premio. Horixe da bai bere garaikurra 3 kiloko gazta eta hau irabazteko egin behar izan duena. J'ai couru quelques mètres. Metro gutxi batzuk korrika egin eta lurrera erorizela dio. J'ai essayé de me récupérer. Eta behin lurrean zuti jartzen saiatu bazen ere alperrik. Faut juste rouler. Eta txilimurrika jarraitzea hobezela erabaki zuen. C'est passé très rapidement. Lasterketa oso azkar pasa zela dio. J'ai quand même eu le temps pendant la descente de me dire bon, quand est-ce que ça se termine? Baina era berean bere buruari ia noiz amaituko zen galdetzeko denbora ere izan zuen. C'est vrai que c'est très raide, c'est beaucoup plus raide que ce qu'on pense. Uste duguna eta irudietan ikusten dena baino askoz maldatsuagoa dela dio, naiz eta irudietan ere jada penditz handia ikusten den. Donc tu peux voir la colline de loin et tu dis la vache, c'est très très raide. Baina bertara bidean urrunetik ikusten denean, ohartzen zara zenbaiterainoko malda dagoen bertan. Gaztetan eskolan izan zuen horren ezaguna den lasterketa honen berri, eta ordutik izan du bertan parte hartzeko gogoa. Eta hitzordu berezirako jantziak ere parekoak, saguz jantzita egin bai du lasterketa. Je me suis dit, vu que je vais être un peu bête. Zozokeria bat egin behar zuela jakitun, ongi egin eta saguz jantztea erabaki zuela dio. Donc c'est ce que j'ai fait. Eta lehen kolpean irabazita, berriro ere ikusiko ote dugu Xagu Donibandarra Coopers Hillen. Faut jamais dire jamais. Sekula ez dago sekula esaterik, baina dio ez duela uste berriz parte hartuko duenik. Et peut-être que là j'ai eu la chance de m'en sortir indemne. Egun Erresuma Batuan bizi da, bertan abokatu praktikak egiten ari derako, baina Sí, vendrá al País Vasco. Gazta Euskal Herrira etorriko da, naiz eta oraindik bidaia luzea duen aurretik, zati bat Ingalaterran, beste bat Estatu Batuetan eta azkena Euskal Herrira etorriko bai da uztailean. Eta bizitza den bidaia honetan batzuetan ametsak egi bihurtzen direnaren lekuko behondaiola Alice Loitzundarrari. Hamargarren urte hurrena bete du Biriatuko ikastolak, Xoldope ikastolak, eta besta batekin ospatu nahi izan dute. Guk urtero, bertso saio bat antolatzen dugu, Euskal Herriko gure txapeldunekin, eta horren baitan eta horren inguruan
10 urteek zirela eta erabaki genuen festa, egun osoko festa antolatzea. Garaian 2 eta 5 urte arteko 5 ikasle baizik ez zituen ikastolak. Aurtengo ikasturtean berriz, 10 eskolatik eta 5. mailar arteko 35 ikasle errezibitu ditu. 2015ean sortu zen gure Biriatuko ikastola. Biriatuko 3 familik amets hori ukantzuten eta herriari nahi zuten eskaini ikastola bat, murgiltze sistemarekin eta euskararen erabilpena emendatzeko. 2 urte terditatik 5. urtera, beraz 10-11 urtera, eta ikasle horiek 2 geletan zatituak ditugu, alde batetik aurrezkuntza eta beste aldetik lehen maila. Aurten 3 irakasle gira, gehi gelan ere bai laguntzaile bat. Pedagogia ikuspegitik erronka polita da adin ezberdinetako haurrak nahasi eta elkarren artean ikastea. Beraz, gelan bertan jadanik baditugu 4 edo 5 maila desberdin, beraz adin tartea. Oso polita da sortzen dena hor, zenta azkenean handiak dira pixkat eredu, erreferente laguntzaile, txikiek begiratzen dituzte, baina aldi berean oso hurbil dira bata bestearen gandik. Horrelako ikastola txikiek bizirik mantentzeko familien implikazioa ezinbestekoa dute, eta urteko plangintza denen artean egituratzen dute. Ikastola beti presente egoteko eta diru ateratzeko. Beraz urtean zehar baditugu hainbat ekitaldi eta lanaldi eta neke baina pozaldi berean eta denen artean egiten dugu. Ekonomikoki diru sartze bat lortzeko, baina ere importantea dena ere ikastolarentzat da bere presentzia erakustea hemen herrian eta eragile importante bat izatea herrian, herriari bizia emateko eta euskarari ere bere tokia emateko. Euskara karrikara plazara eramatea eta euskal kulturak bere tokia ukaitea ziurtatzen du ikastolak Biriatun. Ikastolatik kanpo gutxi ere bai, beraz hortan da eta horregatik ere hor gurasoekin dugu lan hori eraman behar, zenta guk bakarrik ezin dugu barkua bakarrik eraman. Txikitasunetik hasi eta emeki bere bidea egiten ari da Xoldope ikastola. Geroz eta ikasle gehiagorekin, beharrak ere handituz doaz eta etorkizunerako eraikin handiagoa ezinbestekoa dute garatzen jarraitzeko. Etxe hori eta gela hori ez dira oso egokiak. Gure lan baldintzak bermatzeko, bai erakasleentzat, bai aurrentzat, beraz gure helburu importanteena da orain leku apropos bat aurkitzea eta hori pentsatzen dugu beste leku batean lortzen aldugula. Behar dugula leku gehiago eta hola, eskerrak ala ere jantegia uzten diguten egiten eskola publikoan eta hola. Baina bai, hor behar genuke segur lokal eta eskola berri funtzional bat, zenta kopuruak goraka doaz eta gerota estuago gira etxe honetan. Begira da datozen urte eta erronketan jarrita, aitzin nahi jarraitzeko gogotsu Biriatuko ikastolako komunitate osoa, urte hurren borobila bidea egiten jarraitzeko prest. Ikastolaren asmoa, xedea eta hortarako gaude hemen, da izatea euskararen arnasgune, babesleku, noski, eta amesleku, zergatik ez. Ikusentzuleok Biriatuko bertso saioarekin amaituko dugu gaurko saioa. Amets Arzailuz, Maialen Lujanbio, Andoni Egaina, Xabati Jarregi eta Maiane Txoperena bertsolarien saio ederrarekin gaurko agurra. Bihar arte. Eta maseia zen nunen bilenez galdetu, nik ordurako plazaren batzuk eta berso batzuk aletu. Ja ordurako soildua nintzen kopeta denak ez leku, ta azkeneko 10 urteetan gehiena naiz gaztetu.